naiz, Goretia Baskal, eta nire kidea Malen da, Malen denit. Eta bixon artean ingendun kudi sortu, heldun laguntzaz, ez? Guk ideia bat geneukan hasieran, ideia besterik esana, eta bueno, heldukin batera lortu dugu ideia hori pixkat hobeto finkatzea. Heldu programan apuntatzerako orduan guk pilatzen genuen impultxo aukitzea, ez? Momentuan ideia bakarrik geneukan, eta behar genuen baten batek esatia geuri pentsamendu kritikoaz zein norabide hartu behar zeban ideia horrek. Aholkulari espezializatukin, eta hainbeste tresna eta kontaktokin, eta DBG-san errekurtsokin, ideia hori garatzeko posibilitatea edukiko genula eta askoz aurrerago joango ginala, geu gure kabuz egingo genuna baino gehiago, ez? Heldu programan gehixen nabarmenduko neban gauzia dira aholkularixak, eta euren kalitatea eta expertiz edo, hori, igual euren irakaskuntzetaz aparte edo eurek lantzen dituzten tresnetaz aparte, euren hurbiltasun hori da benetan eskertzekoa bai. Konfiantza, bultzada eta ikaskuntza igual, ez? Guretzat izan da kriston hesiera zentzu horretan asko ikasi dugu.